Superheroien matraka. Kasu Andre nauzu, hor mangora igotzen dena. Nik edozein gauza bihur daiteke, nire agai bigunik. Poste. Superbelatz da nire super izena eta super askar, super konpontzen ditut, super arazoak. Nik dorren etxe horretan kristalan garbitzen ditu. Behin superheroien bulegora deitu zuten, larrialdi bat zela eta oker eman omen zuten abisua eta 3 superheroi agertu ziren. Eta gainera haien artean beti norgehiagoka ibiltzen ziren. Eta hura izan zen nahazpila. Zera gertatu zen kristal garbitzaile bati leihoa itxi egin zitzaion 10. pisuan zegoela. Kontatu dizuet gertatu zen. Honekin 60. kristala gaur hau nekea. Hau behar nuen. Eta etxe ez dagoen jor. Aizue lagundu deitu superheroiak batik. Mesedez. Lasai superbelatz datorreta. Superbelatz salbatuko nau. Arritasun zaude. Ja. Txundetuta nago. Aha, ura izango da. Txapela jantziko dut eta gora. Gora eta gora beti, orduan gora beti, gixago eta printzesak salbatzen ditut nik. Berandu zatoz Katu Andre, aurrea hartu ditut. Zuri ere deitu aldizute bulegotik, bai. Eta tximista bezain askar abiatu naiz, onantz. Ahan goian dago hori erreza da derecha. Izan nola gari naiz, igunik izen, ozer bihur daiteke edo norsan batxo. Hara, lehen gutxi eta zer dela eta zuek egiten? Naste borazte bat izango da. Lasiko zaitezkene, nik salbatuko dut. Ez, nik ikusi dut lehenengo. Mina izan proposena arazo hau konpontzeko. Orain, eskailera bihurtuko naiz garbitzailea salbatzeko. Aizue. Nik uste du. Mesedez, utzi gure artean konpontzen. Begira nola igotzen naizen ormango da. Zuek baino egokiagoa naizan burutzeko. Baina nik mesedez isirik egon. Ez dira zuen esango nik egan gaizki egiten dudanik. Ez da. Eta zer? Zuek baino askar abiatu naiz. Eta zer? Nik ez dut egan egin beharrik salbatzeko. Nik ezain nahi nuen. Mesedez. Usteko bakean mesedez. Begira orain, soka bihurtuko naiz. Ni naiz argigarriena. Tira, hori oso arriskutsua da. Nik nire atzaparrekin hartuko nuke eta